Ostegun on guztioi, bikote bat eta haien semea etxegabetze arriskuan daude izen asketa baten ondorioz. Gipuzkoako kaleratzeak stop plataformak agerraldi egin du egoera salatzeko asmoz. Tolosaldean 71 urteko gizon batek eginiko eraso matxista gaitzetsi dute. Diru kopuru baten truke sexu harremanak izatera behartu zuen 16 urteko adingabe bat. Tolosaldeko mugimendu feministak erasoa gaitzetsi du eta biktimari babesa helarazi. Euskal Partzuergoak 75 milioi euro jarriko ditu talgo erosteko, gainerako 75 milioiak Espainiako gobernuak jartzea espero du Euskal Partzuergoak industria partaidetzarako Espainiako sozietatearen bitartez. Espazio publiko hartzeko kontakizuna autodefentsa eta konspiraziorako gaitasuna berreskuratzeko tresna izango da 3. batera jotzea. Urriaren 31-tik azaroaren 2 bitartean elkartuko dira gazte feministak Zaldibarren. Gaia hitz egiteko Maider Baraño Euskal Herriko gazte feministen kidea izan da duela gutxi Hamaika telebistako aktualitate solasaldian. Kaixo, ongi etorri guztioi, Hamaika telebistako aktualitate solasaldira. Gaurkoan feminismoa izango dugu ardatz, Euskal Herriko gazte feministen batera jotzea. Hain zuzen ere, gaia hitz egiteko gurekin dugu Maider Baraño, Euskal Herriko gazte feministen kidea. Ongi etorri. Eskerrik asko gonbidatzagatik. Eskerrik asko zuri Hamaika telebistan izatearren, konta iguzu zer modu zaude? Ondo, bueno, pizkat iritzera atropeiatua, baina ja eserita eta lasai. Bai, elkarrizketa hasteko gogoz. Bai, hori da. Bueno, duela gutxi aurkeztu zenuten aurtengo batera jotzea, 3. edizioa da aurtengoa, ezta? Bai, hori da. Lehenengoa Elizondon egin genuen, egia da aurretik bai egin genituela beste elkargune batzuk agian batera jotze izena ez zeukatenak, baina bueno, erantzuten ziotenak ere bai mugimenduak bere momentuan zeuzkan erronkei. Eta bai, Elizondokoaren ostan Usurbilera joan ginen, eta aurten Zaldibarren egingo dugu. Zaldibarren egingo duzue aurtengoa, ze datetan izango da? Urriaren 31-tik azaroaren 2 bitarte asteburu horretan, Halloweenen asteburuan. Bueno. Orduan, gutxi falta da hasteko, antolatzen hasiko zinaten jada batera jotze hau? Bai, hori da, hilabeteak daramatzagu egia esan, forma ematen, lantaldetan egiten dugu lan ere bai, eta orduan, lantalden arteko koordinazioak eta gauza asko eskatzen ditu, tartean denbora ere bai, eta horretan bagabiltza orain dela hilabete batzuk. Zein testu ingurutan kokatzen da aurtengo batera jotzea? Behitu, testu inguruari dagokionez, guk batera jotzea imaginatzen dugu beti, gazte feministon sareari, sarearen momentuari erantzungo dion ekimen bezala. Eta oraingo honetan uste dugu, batera jotzeak izan behar duela, gazte feministak elkartzeko momentu bat, feminismoan eztabaidagai direnak ekartzekoa. Ikusten ari gara nola bai ezkerretik bai eskuinetik erreakzionarismoz ari den feminismoaren kontra jarduten, eskuin muturraren igoerak ari gara ikusten ere bai feminismoa despolitizatzeko saiakerak, eta guzti horren aurrean guk elkargune bat eman nahi dugu Zaldibarren, gazte eta feminista den guzti horientzako, eta hortik ere bai, eraikitzeko eta leloak esaten duen bezala ez, lubaki propio bat guk antolakuntzaz borrokaz egingo diogulako horri aurre. Lubakiak dioguena askotan ematen du, gerra batean gaudela, ezta? Zein kontestutan, lehen pixkata aipatu duzu zein den kontestua labur, baina zer dela eta lubaki hitza, zer dela eta zein da emakume edo gazteok dugun egoera? Egia da, alde batetik lubakiaren logikak eramaten gaituela ez, pizka bat gerraren edo horretara, eta bukatzerik ez dago gerra testu inguru batean ere bagaudela, baina feminismoak askotan erakutsi digu
feminismoa dela hain zuzen ere, ukatzen diguten gerra horiek ikusgarri egitea. Gatazka ez dagoela, esaten diguten horretan, gatazka bai badagoela erantzutea, eta horren inguruan antolatzea. Beraz, pizkat hortik ere badator lubakiaren irudia. Eta baita ere, lubakia ere badelako, gordetzeko, babesteko leku bat, eta hori ere bada feminismoa guretzat, elkartzekoa, eta guzti hori izan nahi du aurtengo batera jotzeak. Elkargunea izango da esan bezala aurtengo batera jotzea. Zein parte hartu ahalko du aurtengo batera jotzean? Aurtengo batera jotzean, dei egin nahi diegu gazte eta feminista diren guztiei bertaratzeko, izan gazte talde feministetako kidei, izan herriko feministei, izan gaztetxeetan, institutuetan, unibertsitateetan dabiltzan feministei. Besterik gabe, ulertzen dugulako leku askotatik izan gaitezkela feministak, leku askotan ari direla erresistentzia feministak eraikitzen, eta egia da agian orain dela 2 urteko batera jotzeak bazuela erronka konkretu bat, grebarena, eta horren inguruan antolakuntza asko aritu ginela. Aurten uste dugu gure helburua zabaltzea izan behar dela, ahalik eta gazte eta feminista gehienengana heltzea, eta guztiei egiten diegu deia guk. Gazte guztiei, feminismoaren alde borroka egin nahi duten guztiei. Zer dela eta borrokatu? Bizi dugun testu inguruan, aske izateko forma delako, ez borrokak eramango gaituelako, ez dakit, paradisura edo eramango gaituelako, baizik eta borroka bera eta bidea bera delako gozamenerako espazio bat, delako aske izateko espazio bat, eta delako bizi irauten jarraitzeko behar dugun leku bat, klaro, eta baita ere behar dugulako beste zerbait eraiki, behar dugulako Euskal Herria feministago bat, denok izango garena askeago, denok izango garena Euskal Herria feministago batean, eta horregatik ere bai. Eta teoriatik eta hausnarketatik gain ere bestelako egitaragua antolatuko duzu, ez? Beste behin kontzertuak, tailerrak eta egongo dira? Bai, hori da, guretzako feminismoa ere bada gozamenerako espazio bat, bada borrokarakoa, hausnarketarakoa, baina elkarrekin egoteak eta elkarrentzako espazio informalak sortzeak ere badauka bere garrantzia, aliantzak egiteko momentua ere badelako, elkarrezagutzekoa, eta zentzu horretan ere kontzertuak antolatu ditugu, tailerrak, ikuskizunak eta halakoak. Ongi pasatzeko topagunea izango da seguru, beste behin ere. Esan duzu, lubakia izango dela, elkargunea ere izango dela. Zer dela eta hainbeste garrantzi sareak sortzeari? Bizi dugun momentu honetan, uste dugu garrantzitsua dela horrelako mezuak helaraztea. Alde batetik, saretzak aliantzak egiten gaituelako mugimendu bat, eta beste alde batetik politizatu behar ditugulako horretarako ditugun espazio guztiak. Zentzu horretan, gazte eta feminista hori dago zabaldua batera jotzea, baina espazio ez misto bat da, esan nahi da, gizonik gabeko espazio bat, eta horiek politizatzea, emakume boiera eta transon espazioak espazio propio bezala ulertzea, eta horiek ulertzea ere bai, borrokarako leku bezala garrantzitsua dela uste dugu. Kritikak jaso dituzue agian espazio ez mixtoak sortzeagatik. Zer dela eta deritzozue dela hain garrantzitsua horrelako espazioak sortzea? Uste dugu, erantzuten diola alde batetik antolakuntza behar bati, ez dugu uste bukatu behar direnik espazio mistoak, baina espazio mistoetan jarduteko emakumeok boierek eta transok behar dugu espazio propio bat, eta horiek dira espazio ez mistoak, elkarrekin antolatzekoak, eta politikoki posizio batzuk hartzekoak ere bai, ondoren espazio mistoetan jarduteko hori delako gure bizitza, eta bizitza errealean espazio mistoetan gaudelako denbora guztia, baina estrategia propioak ere behar ditugu horietan jarduteko, eta horregatik espazio ez mistoen. Zer nolako giroa sortzen da horrelako espazioetan? Nik uste gozamenekoa, ondo pasatzekoa, ez dakit, nik egia da denbora daramadala batera jotzeetan antolakuntzan eta igual bigarren lerro batean, eta
inbidiatik bizi dudala, como, buf, Jose ondo, nahiko nuke egon egia esan beste aldean eta honetaz guztiaz gozatu, eukiko dugu ere bai horretarako momentua seguru, baina bai, gozamenerako eta ere bai, parte batean zure herriko feministekin agian inoiz ezaren atera baina ezagutzen dituzunak eta nahiko zenukeenak pizkat zure lagun feministak izatea, herrian horrelako sare bat osatzeko ere momentua bada, herriko guztia batera joan edo eskualdeko guztia batera joan eta konfiantza espazio bat sortzeko eta hori ere oso garrantzitsua da gero egunerokotasunean herriera bueltatzen garelako eta bueno, momentu horiei ere garrantzia ematea garrantzitsua iruditzen zaigu. Harremanak lantzeko nagusiki, saretzeko, eta gazte feministez inguratzeko orduan. Bai, hori da. Eta, bada mezuren bat edo zabaldu nahiko zenukeena Euskal Herrira begira? Alde batetik, gonbidatzearena, Zaldibarrera etortzen urriaren 31 azaroaren bira, gitarra zabala eukiko dugula eta feminismoa hausnartzeko eta gazte feminista bezala antolatzen jarraitzeko momentua izango dela. Hori alde batetik, eta beste alde batetik, bagaudela antolatuta, bagarela nor, eta zentzu horretan ere bai, gure proiektu politikoa aitatasunez begiratzen duten horiei, despolitizaziorako saiakerak egiten ari diren horiei ere bai, erakustea bagaudela antolatuta, bagaudela borrokan eta berdin digula zer dioten. Ketari amaiera emanez, mezua eman duzu olatzen aurretik, baina bada azpimarratu nahiko zenukeen, batera jotzaren inguruan azpimarratu nahiko zenukeen zerbait? Alde batetik momentua dela horrelako zerbait egiteko, eta uste dut guk ere asmatu dugula denboretan, 2 urte pasa dira aurreko batera jotzetik, gauza asko aldatu dira ere bai gazte feministen mugimenduan, eta zentzu horretan, aldaketa horri eta aurrera begira ere guzti honen parte izatera deitu nahi ditugula gazte feministak eta espero dugula Zaldibarren ikusiko dugula elkar. Hala izango da seguru, baita Ameka Telebista ere bertan izango da. Eta, elkarrizketatu guztiekin jolas bat egiten dugu amaieran, nik hitz bat botako dizut eta zuk burura torkizun lehenengo hitza erantzun beharko didazu. Bai, prest, espazio publikoa, boterea, feminismoa, borroka, eta azkenik batera jotzea, lugakia. Orain bai, amaiera emango diogu elkarrizketari, Maider, mila esker Ameka Telebistan izatearren. Eskerrik asko. Iruñeako kaletara goaz orain, San Ferminetan ditugu lankideak, ea zer dioten? Gaurkoan, Iruñeko Aldezarrera etorri gara Naisker taldeari buruz gehiago jakiteko. Nerea eta Jaionerekin jarri dugu hitzordua eta San Ferminetako kontzertuari buruz aritu gara berriketan. Hementxe duzu elkarrizketaren zatitxo bat. ...2022 urtean Atarrabian sortutako musika taldea da Naisker. Pasaden urtean atera zuten Matxenia 2 izena daraman lehen epea. Taldeari eta San Ferminetan eskainiko duten kontzertuari buruz gehiago jakiteko, Iruñeko Aldezarrera igo gara, Jaione Baraibar eta Nerea Arrasatarekin hitz egiteko. Oholtzan denbora gutxi daramaten arren, asko dute kontatzeko. Bere sortu zen kontzertu bakar baterako, Atarrabiako txoznetan egin ezzelako emakumeen kontzertu bat, eta ez zegoen aurre konturik, orduan esan genuen, guk geuk egingo dugu, eta hori izan zen, sorrera. Gero erabaki genuen jarraitzea, baina nahiko improvisatua. Gu elkartu ginen guztiak Atarrabiakoak ginelako, ez ginen kuadriakoak lagunak, baina azkenean herrian kointziditzen genuen. Eta bosgarrena aritz, Mendillorrikoa dela, ikasi zuen batxillergoa Karmelerekin, abeslariarekin, eta azkenean hitz egiten basolari bat falta zela tal, batu zen taldera. Behar genuen izen bat, kontzerturako kartela ateratzeko, ze taldea sortu zen hilabete bat lehenago, eta horrela proposamenen artean erakargarriena iruditu zitzaigun. Azkeneko agun hauetan zaintzen kontzerturako, baino
ja, frenoa pixkat botata, baina, bueno, lehenengo egunak aprobetxatu ditugu, eta orain, bueno, gero ere gelituko dira, larun bat eta gero egun batzuk. Kriston ilusioa, ardura ere, bi gauzak, bai, baina kriston ilusioa. Osa, duela 3 urtez genuen espero hemen egotea, baina ez da burutik pasa. Eta gainera, azkeneko kontzertuak hasierakoak ez bezala izan dira Nafarroatik kanpo, eta gure senideek edo lagunek aspaldi ez daituztela ikusi. Orduan, horregatik puntu bat gehiago. Noizbait egin izan dugu, kontzertu baina lehen gaudena pixka eta apalankatuta, askotan joan barzerako herrira lehenago, afaldu, zakizzer, apalankatzen gara. Orduan pixkat motibatzeko esan ziguten Bustamantek egiten zuela kontzertu baino lehen, sprint batzuk, flexio batzuk eta hori, eta egun batean kontatu zigutenean egin genuen tontakeriarengatik eta noizbait egin dugu hori esan, venga, salto batzuk, korrika, flexioak, eta egia da pixkat, bai, zapiar egin izan dugu, pixkat motibatzeko eta aktibatzeko bezala. Nik uste lortzea egitea kontzertu bat guztiak gure abesti propioak izan da, ze oraindik egiten ditugu bertsio batzuk. Hasieran baino gutxiago, baino oraindik mantentzen ditugu 3 edo 4 bertsio eta naskerren kontzertu bat egitea berez. EP berri aterako daude azkenean, ja atera ditugu 2 abesti lehenagotik, baina beste 3 falta dira azkenean ateratzeko, baina prest daude. Kontzertu pilo ditugu dan, eta espero du jende pilo gotea kontzertu guztietan. Eta jendea disfrutatzen, mugitzen, dantzatzen. Jende animatzea, eta larun batean eta datorren guztietan, bai. Iruña ez da jai giroan dagoen hiri bakarra, Baionan ere hasi da festa, ikusi. Askatasunaren plaza eta inguruak txuri-gorriz jantzi dira 2025ko Baionako jaiak ofizialki abiatzeko. Herriko Etzeko balkoian izan da Inigo Etxesarreta Entol Sarmiento taldeko abeslaria eta Zurekin batera kantuarekin hunkitu du publikoa. Herriko Etzeko balkoitik jaurtitako 3 giltzek ireki dute 5 eguneko ospakizuna. Baionako errugbi taldeko jokalariek bota dute hiriaren giltza hasiera ekitaldian. Horiekin batera, Camille Lob aktorea eta Joel Doianburu Frantziako telebista kate publikoko jolas batean hainbat garaipen eskuratu dituena izan dira aurtengo giltzen arduradun. Ondoren festa giroa piztu da eta horrekin batera ere jarraian abiatu dira jai alternatiboak ere. Aurten ere Patza Plaza zuzeneko musikaz euskaraz auzolanez eta giro honez beteko dutela iragarri dute antolatzaileek. Gogorarazi dute gune alternatiboetan kantatzeko, dantzatzeko eta jateko gonbita luzatzen dutela eta Baionako bestak aldatzen segitzeko nahia berretzi dute. Hain zuzen ere, ez dute Baionako festak indarkeria matxistarako espazio privilegiatua izaterik nahi eta ez dute inolako erasorik onartuko. Urte osoan zehar 2032 kolektiboarekin batera lanean aritu direla azaldu dute eta aurtengo berrikuntzen artean aipatu dute erasoen kontrako prebentzio mezuak entzungo direla kaleetan, eszena guztietan eta autobusetan. Gainera aplikazio berri bat aurkeztu dute, Baionan barrena dauden babesgune oro zerrendatzen dituena. Iruñan ospatzen ari diren Sanferminak ere gogora ekarri dituzte eta Lapurdiko hiriburutik ere elkartasuna adierazi diote Palestinari. Kolektiboko kideek gogor salatu dute Israelgo estatua egiten ari den kolonizazioa, baita garbiketa etnikoa eta apartheida ere, eta estatu sionista ahultzera deitu dute. Euskal Herriko ikurren ondoan Palestinako bandera jarrita, gazatarrei elkartasuna adierazi eta beste gisa batean egin daitekeela adierazi dute aurten ere. Tolosako ospitalea izango da Gipuzkoako erreferentziazko zentroa zenbait probatarako, 5 urteko epean abian jartzea aurre ikusten du Osasun Sailak. Tolosan ospitale publiko berri bat eraikiko dute. Besteak beste 74 ohe eta 3 ebakuntza gela izango ditu eta erreferente izango da Gipuzkoa osorako prozedura diagnostikoetan eta proba osagarrietan. 5 urteko epean martxan jartzea aurre ikusten da. Concluimos que la necesidad en esta comarca era un hospital que diera respuesta a las necesidades asistenciales de la zona de Tolosaldea, pero también que fuera un hospital referente para una serie de elementos asistenciales que ahora mismo requiere el territorio de Gipuzkoa. Non eraikiko duten? Iurramendiko egungo aparkalekuan kokatuko da Zuhiltzaien parkearen ondoan. Prozesua hasteko Tolosako udalak osoko bilkurara eraman beharko du hiri antolamenduko planaren aldaketa puntuala.
eta lurrak Osakidetzaren esku jarri beharko ditu lizitazioekin hasi ahal izateko. Behin ospitalea martxan izatean bereizmen handiko kanpo kontsultek osatuko dute bere jardueraren muina, erresonantzia magnetikoaz barne eta Donostialdeko esiaren mende egongo da, eta erreferentzia izango da konplexutasun txikiko zirkuituetan. 3.600 kirurgia prozedura inguru egingo dira urtean, eta 3.000 endoskopia azterketa. 3 ebakuntza gela eta 74 OEez gain erresonantzia zerbitzu bat, endoskopietarako eta beste prozedura batzuetarako 2.000 eta gela, anestesia ostioko errekuperazio unitate bat, larrialdietako arreta jarraituko puntu bat, erradiologiako ekipoak eta errehabilitazioa ere izango dira. Ospitale berria abian jarri bitartean Tolosalde hasiaren antolaketan aldaketa handiak egingo dituztela aurreratu dute. Besteak beste barne medikuntzak asistentzian eta lan fluxuen kudeaketan duen zeregina indartuko dute eta Tolosaldeko pazienteak Donostialdeko esian dauden programa eta ibilbideetan sartuko dituzte. Araban, Gasteizko udalak mitika dantzalekua zigortzeko izapideak hasi ditu. Gasteizko udalak mitika diskoteka zigortzeko prozedura martxan jarri du. Dantzalekua kudeatzen zuten enpresen inguruan idatzitako txostenak bildu eta Eusko Jaurlaritzara bidaliko ditu udalak. Hala adierazi du Cesar Fernández de Landa udal zinegotziak asteazkeneko segurtasun batzordean. Bertan hildako gaztearen gurasoek hitza hartu eta udalak diskotekaren jabeari eta segurtasun langileak kudeatzen dituen enpresari zigor administratiboak jartzeko eskatu dute. Gaineratu dute ziur daudela diskotekak ez zituela segurtasun neurriak betetzen eta Gasteizko udaltzaingoaren 3 atestatutan oinarrituta jakinarazi dute dantzalekura sartzeko eskubidea oker aplikatzen zutela. Are gehiago enpresak eta udalak jokabide hoiek ezagutu eta baimentzen zituztela. Bestalde, gurasoek udalaren jarrera dela eta haserre daudela argi utzi nahi izan dute. Azaldu dutenez, udalak utzikeriaz jardun eta justizia oztopatu du. Hori dela eta Gasteizko udalari orain arte egindako guztia publikoki onartzeko exigitu diote. Ezbeharra otsailean eman zen, bertan egon ziren lekukoen arabera, ustez, atezainak emandako kolpe baten ondorioz hil zen gaztea. Gaur-gaurko segurtasun langilea preso dago Zabaiako espetxean, eta epaileak giza hilketa eta hilketa delituak egozten dizkio. Lan munduan grebari berrekin diote Gipuzkoako erresidentzietako langileek prekarietatearekin amaitzea eskatzen dute. Urtarrilean hasitako Gipuzkoako erresidentzien eta eguneko zentroen hitzarmen berriaren negoziazioa blokeatuta dagoela salatu duelak 4. greba egunean. Gipuzkoako erresidentzia eta eguneko zentroetako 5.000 langileek ekainean egindako 3 greba egunei jarraipena eman diete asteazken honetatik aurrera egingo dituzten beste 3 greba egunekin. Greba egunak uztailaren 9an, 10an eta 11an izango dira. Elak salatu duenez, egin diren negoziazio bileretan, patronalek ez dute sektorean dagoen prekarietatearekin amaituko duen inongo edukirik jarri mahai gainean. Azaldu dute azken urteetan kontratuen partzialtasuna izugarri hasi dela eta langileen 40%ak borondatezkoak ez diren kontratu partzialak dituela. Egoiliarrei eskaintzen zaien arretaren kalitatea ere nabarmen okertu du. Gauzak horrela ekainaren 20an, Elak Aldundiarekin egindako bileran eta Gipuzkoako batzar nagusietako gizarte politiketako batzordean egindako agerraldian, sektorearen egoera azaldu eta Foru Aldundiari ardura politiko hartu eta prekarietate honekin amaituko duen hitzarmen bat ahalbideratzeko lidergotza eta bitarteko guztiak jarditzatela eskatu zuen. Hitzarmen horretarako Elak 100% lan jardunaldia duten kontratuak eskatzen ditu langile guztientzat. Soldata arrakalarekin amaitzea eta asteko 32 lanordu esartzea besteak beste. Gainera, sindikatuak dei egiten die langilei ez ezik, herritarrei eta gizarte eragilei ere aste honetako mobilizazioetan parte hartzera, zaintza publiko unibertsal doako eta kalitatezkoaren alde. Indarkeria matxistari loturiko albistei dagokionez, Zartako eta radiokrimeneko baxu jotzaia kanporatu dute indarkeria matxista egotzita. Zartako eta radiokrimen talde bizkaitarretako baxu jolea kanporatu dute taldekideek indarkeria matxista leporatuta. Instagram sare sozialeko denuntziaz Euskal Herria kontuan hainbat erabiltzaile anonimok salatu dute musikariak bere bikotekidei tratu txar fisikoak zein psikologikoak ematen zizkiela, besteak beste.
Testigantzen arabera musikariaren jokabidea ezen ez ezaguna bere inguruan, jende askoren agotan zebilen. Horien berri izan bezain pronto, bi musikataldek agiri bana plazaratu dute kaleratzea iragartzeko. Zartako taldeko kideek adierazi dutenez, modu irekian borroka feminista, antikapitalista eta faxistaren alboan kokatzen den musika taldea izanik, ez dute albidetuko haien espazioetan borrokatzen dituzten indarkeria horiek eman daitezen. Ildo beretik, radiokrimen taldeak azaldu du funtsezkoa dela esaten dutenaren eta egiten dutenaren arteko koherentzia mantentzea. Horregatik autokritikarekiko, erreparazioarekiko eta kaltetuekiko elkartasunarekiko konpromisoa berretsi nahi izan dute. Sodaderen Iria Alauso kantarekin agurtuko gara gaurkoan, ongi izan eta laster arte.